Iepa, zer moduz? Bueno, ongi etorri xaloara. Deus, ni Urki Kortadi naiz, eta orain dela gutxi sortu dugu hemen proiektu bat, ni eta nire bikoteak, oronozen, sukaldaritza dula oinarria. Hortaz, uste dut, gonbidatu nautela hemen xaloakoak, itera programa hauek, 32 plater ezberdin ninentugu. Eta, bueno, espero dugu ongi atratzea denendako, denek zerbait ikestea, eta hortara heldu gara. Bueno, niri haunitzetan galdetu naute aber zein den ere platerrik onena edo, ez? Eta egia errateko ez dakit, ez dut bat zehatza. Bai, gustatzen zaitena da, gisuak, betiko sukaldaritza hori, ez, denbora gaten duen sukalde hori egitea. Hoi maite dut, igual, delako arrastaia platerroi gaizki atratzea, ez? Azkenean denborakin dena lortzen da. Eta bueno, 32 saioketan, nahi dutena gehien bat, betiko rezeta iteatatik aparte nire ikasituzten toke espezialak ematen, jatetxe desberdinetan, da sukalde batean base batzuk, kalitatezko base batzuk izetia, ez? Platerako betzeko, eta bai sukaldaritza errasteko. Eta bueno, hortaz, mi esker. Bueno, lehenbizko gauza, eskua garbitu. Bueno, ikusten dugun bezala hemen, ez da ikusten, pero inen dugu lehendabiziko platera da arroz a la cubana. Errateko nik ez dut haunitzetan platera hau, ez da igual betikoa, pero hemen ikasiko dugu nola egiten den etako base garrantzitsu sukaldean dela tomatea, tomate hon bat. Nik egia errateko haunitzera biltzen dut, tomatea, platera haunitzetan, bai kantidade desberdinetan, pero nire uste izatea tomate hon bat, merezi du. Hortaz, hasiko gara platera honekin. Ikusten duzu kantidade handiek, ze behingo dugu tomate hauserki, bertze plateren dako ere izateko, ez? Sobratzen dena egiten alda kongelatu, enbotatu. Hemen ikusten duzu, ja badugula tomate trituratua. Iten baldin bada temporadan eta etxeko tomateakin, aizo be. Eta ez dugu enbotatu, hemen ez dugulako denborik, nik inen du kongelatu, pero, bueno, enbotatzen alda ere, igual. Vale, hortaz, hasiko gara pixko bat, hemen ikusten duzuen bezala, badugu tomate trituratua, piper pixkat, ematen diola hor puntu bat, gehiemat tipula eta zanahoria ez, dultzia emateko. Gero, arroz handako, gustatzen zait erabiltzea arroz luzea. Basmati ez diot hartzen puntua, baina arroz luzea bai gelditzen da suelto egoneretako, eta bueno, errexago jateko. Gero arroltze hon batzuk, baratxuria ere hauserki, eta oliba eta holako gauzak. Orduan aurrera, hasiko gara barazkiak zuritzen, hemen badugu lan bastante gaur, baina bueno, bertzegunetako balioko duenez, mereziko du, espero. Ikusko dugu aintzina, baina egia da ni tomatia erabiltzen dutela kasi denetako. Egia da, batzuk errango dute, saborea, hartzen duela protagonismoa haunitz. Nenetako gutxi botata protagonismoa baino egiten du potentziatu platerak, baina, hoi probatzen baduzuen ni nola egiten duten, erraten halko duzu, ongi edo ezain ongi. Hemen, ikusi duzen bezala, batugu tipula ezberdinak, hau da tipula dulzia, hau da betiko tipula, badugulako erabiliko dugu, bertzela betiko tipulakin ere nahikoa da. Eta bixen, eginen duguna da, ni lehen tomatea egiten nuen, barazkiak bota, tomatea bota, egosi, barazkia denean bigunek, trituratu ez. Eta egia da, barazkiak ongi karamelizatzen, ongi egiten sofrito bat lehenago barazkiekin gelditzen dela aizo be. Azkenean barazkien azukriak atratzen dira, karamelizatzen dira, hor denbora egonta, eta nabaitzen da honitz. Hala ere, hainbertze barazki izan da, hainbertze dultzen neri azukre pixka botatzea, netako da, hobe gelditzen da. Egia da, sanoago ez dela, baina, pixka bat, kentzeko azidotasun hori, ongi dago nire ustez.
Eta, bueno, hango gara egiten aintzinago, baina ingo dutena da, tipula, zanahoria eta piperra rehogatu denbora luzez, zerran dugun bezala. Eta baratxuria utziko dugu oliotan azken momentuan botatzeko. Nik ikasi nuen gauz bat, eta gero probatzen errandut egia dela. Ez dela iguala baratxuria patu hasieran oliotan, eta gero barazki guztiek bota, edo jadagolikan ina, edo zein plateretan, botatzia, sofritua. Aparte egin olioa baratxuriakin, eta baratxuri dagolikan horia, ordun bota. Nabaitzen da ise gehiago baratxuria. Ordun, nola nahiko dulze geldituko zaigu tomate hau, seguraski enbertze barazki eta azukre pixkatekin, amargoa, samina, arrasan geldu zaio. Ordun, botako diogu bukaeran. Eta hola ingo dugu ere platerra unitzekin. Bai lekaliak, platerra niri baratxuria gehiema gustatzen zait botatzea bukaeran. Egia da, olioa igual nabaritzen dela gehiago, depende ze platerretan, akieran botata, pero netako merezi du, zaporian gatik. A ber, kortiak ez dugu inbar, ez du merezi itia korte finak, ze bazkenean horrendugun bezala karamelizatu behar dugu den arrasongi orduan, eta gero batituko dugu orduan, desintegratuko da dena hor. A ber, egia da iten baduzute, nik iten dut gero dena batitu, batidorakin, eta listo. Iten baduzute etxeko tomatiakin, bi aukera edo azala kendu, nik ez dudala tomatea azala kendu, ez dudala gomendatzen. Azkenean etxeko tomatia sertzen dute ez, azalan dagoela vitamina gehien. Orduan, pasapure batedi pastu beharko zen, enbede batitu ez, azala ez gelditzeko hor. Betiko pasapure horietako beti erabilizan dena. Así que hoixen. Venga. Azkenak. Bueno, a ver. Asten garelikan, esplikatuko batzuen niretako sofrito baten etapak edo, ez? Jendeak igual erraten du, barazki hauniz botata lepiko batean ez iten dela egosi. Hasieran da. Egia da, baina netako ez du aldatzen produkto finala, ez? Hasieran, botatzen dute ura, gero ura hori evaporatzen da, eta orduan hasten da presitzen. Nire ustez da prozesu bat igual. Nire gerten du, hasi behar dela sartaia beroa, berdura gutxi bota, eta orduan dela sofrito bat, ez dela egosi behar. Netako, ez da nabaritzen diferentzia. Hortaz, ezingo duzu probatu zein den bukaerako puntua, pero kusku duzu kolorian. Barazkiak izango dute dirdir brilloa ise gehiago. Zuten bezala azukriak karamelizatzen dira edo behin haunitz sofritu direlaik. Hor, trukoa dago behin hasten dela ura evaporatzen dela, hasten dela presitzen fondoa raskatzea, ez? Erretzera hietu gabe, fondo hori gaten zara raskatzen, eta hor dago zaporia. A ber. Horren dugun bezala, zati nahi dugun bezalako zatiak. Ematen du barazkia honiz, baina gero gelditzen da deustan. Bai dela lan pixko bat zuritzen eta mozten eta hola, baina bueno. A ber, emango dugu kaina honei. Listo. A tope. Venga, hortxe. Olio pixko bat. Bueno, gusten duzuen bezala, nago erabiltzen egurrezko tabla bat. Hosteleritzan daude debekatuak egia erran, jatetxetan eta
pues askatzen aldutelako egur pusketak, ez da, bueno, egia da. Baina, obligatzen dute plastikozkoak erabiltzea, eta plastikozkoak ere askatzen dute plastiko pusketak, orduan, pues ni nahiago dut egurra pusketak jan, noizean behin, plastikoa baino. Azkenean plastikoa, bertzeleko honitzetan ja hartzen dugu, asetua gaude ja plastikoaz. Eta bueno, pues a ber, lehenbizko eguna izanta, a ber, zer moduz atratzen dena. Olio, pues erran dugun bezala gero baratxuriakin bota behar diogu, sofritoa baratxuria azkeneko aldean, azkeneko momentuan olioakin ere orduan ez diogu sobera botako. Bai, tomatean emulsionatzen dela olioa, ez dela gelditzen oliotxue, pero, bueno, laxen ere ustez nahiko, dela bastante. Ahora. Hone berotzen duen. Puske regularrak, da igual, gero, desegiten da dena. Bueno, antolamendua ez da neria. Lehenbizko egunean, gero gango gara hobetzen. Vale, bueno. Kostatzen zaio berotzea, baina bueno. Tratatzen bezala, hasieran negoziko da bai edo bai. Baina gero ur guzia galtzen duelikan, pues hor hasiko da. Eta igual do. Zegotea sobera berua, gotea arras berua, ontako nire ustez benpin igual dola. Vale, odio bueltako nekin. Hemen ibiltzen den tresna, orain dela gutxi enteratu nintzen zula zertako den. Arroltzea batitzeko. Gustatzen zait. Ez dakit den hemengo oteiza, ina, edo ez. Baina bat oparitu ziten, bai. Vale, pues venga, a ver, zurituko dugu zanahoria. Hori sofritzen den biztertean, dago atope, ez du kaina honitzik. Gia errateko pena ez dugula gasezko zua, ni maite dute ize gehiago. Eta bueno, ya baldin baduzute ekonomika, pues, oberen. Pero bueno, benpin, ez da indukzion. Neri zeiten da gustatzen. Neri. Bueno, Urki, jaketa orain bauzun hor ratuska bat berdurak zuritzen, aipatu piket metxa sortzean ideia nondik eta nola agertu zen edo? Ba, ideia hori, nik enun nahi jatetxe bat izan, ez? Azkenean arras lotua da eta hoixen, azkenean egon bat zara beti. Eta nire bikotiak izan zuen ideia zoragarria. Pues hori, remolke bat sortzeana, bueno, gaur egun deitzen dena food truck bat. Eta, pues, gustatu zitzaigun idea biei eta, pues, hortxe hasi ginen. Pues, juntatu zen dena, ez? Ginen nintzen Iruñan lanian eta hemen bizitzen. Zan ginen aurra ere, orduan, pues, bidaia, enunkusten, ez? Egunero egotea 10-11 ordu etxetik kanpo, ez? Feditu etxera, ni nekatua, nire bikotean nekatua aurrakin. Orduan, pues, sortu nahi genuen zerbait etxetik hurbil, importantea. Eta, pues, ez zain lotua, ez? Ni nahi dutena da azkenean pues, denbora izan, familiaz gozatzeko, ez? Lehenbizko urte hoketan direla erten duten ez hobenak. Segura eski hola zanen da. Hortaz, bueno, lehenbiziko urtea, pues, inbar izan dugu lan haunitz, ez? Baina, bueno, arras konten eta hori gure helburua da denbora izatea, ez? Pues, egitea udako temporada, ez? Gure intentzioa da aste zaindutik feriak arte.
izatea erekie, bai hemen Oronozko plazan, eta bai gero inguruko bestetara gatea, nahi badu jendia benpin. Orduan, sortu zen hoi, gauza honitz juntatu zirelaik, ez? Egiarteko, enuen inoiz pensatuko enpresa bat sortzea edo proiektu bat sortzea. Pero bueno, hola tokatu da, eta egiarteko nire bikoteak animatu nahu haunitz, berak indu lan karagarria. Orduan, bueno, pues, lanzatu gara, aventurara eta konten egiarra. Eta momentu zer nolako harrera izan du herritarrengan? Pues, arras ona, nire ustez. Ni hemengoa izan ta, suposatzen nuen, jendia etorriko zela pues, probatzera benpin, ez? Pero bueno, probatzetik aparte, pues, jendia honitzek errepikatu du. Orduan hori da seinale hobena, ez? Gero, pues, denetatik, ez? Badakizu, besta munduan, pues, azten da denetatik. Pero gauz politak ere, ez? Azkenean, pues, gaztetxoak etortzea, ez? Azkenean guk ez dugu maten, pues, saltxipapak edo gauz, bueno, hola, saltxitxak, gauz prekozinatuak egindak, ja. Orduan guria, pues, garestiago da. Normala denez, niretako benpin. Orduan, pues, gaztetxoak, diru haunitz ez dutenak, ez? Benpin nola ibiltzen ginen, pues, etortzea gure gana ondokora baino, ez? Eroste alduztela bi razio eta gurean pues, bokata bat, pues, animatzen du, ez? Eta jendeak errepikatzea, jendia, betetzen du. Egia errateko. Bueno, badakigu hemen nola basten den, ez? Amitzetan gauz onak erten dire eta txarrak ez, ordu. Hobetzeko izango dugula, segura. Listo. Zenduko dugu. Eta hoixen, lehenbiziko urtean arras ongi, eta nik uste guk ongin baldin badugu, pues, hola segituko dula. Espero dugu, bigarren urte hau. Zer moduz. Nik izan dut suertea zure bokata marabilloso horiek probatzeko. Aipatuzu garestixago eta izaten aldirela, baina egi erran barra dut ere ongi betiak heldu direla eta gozez ez dela gelditzen. Ez, nik uste dute ere ez, gozea ez, eta azkenean ematen da kantidadea handia edo zer gauzetaz, ez? Baina kantidadetik aparte, pues bueno, da zerbait berria. Eta hemen baztanen, zerbait berria, pues ongi dago, ze badenak ejatzen gara, dela betikoa, pero ere zaila da, ez? Ze gaude ohituek, pues betikora, azkenean. Kejatzen gara, baina gero batugu ohitura batzuk. Eta hoi, pues, errepikatzea edo aldaraztea, ez da erraixa, ez dela aldatu nahi, ez? Baina noizean behin apetezitza zerbait desberdina, pues, arras ongi dago. Eta bai, espero dut. Sobera betetzearen eretako ez da ona, baina, bueno, bokata bat tekin afaltzea, pues, ongi dago. Eta desberdina izan da, ez? Aurten, karta ere pixko bat aldatuko dugu. Así que, ze pasten den. Torri probatzea. Vale, hemen errandugun bezala, bueno, jendeak erten du botatzen zaiola gatza hobe karamelizatzeko, nik egiten dut bi modutara, botata, ez botata, eta ez dut uste diferentzia honitzik dagoen. Botatzen zaio pixko bat, esketi zarditzeko lehenago, berdura. Pero gero, azken puntua ematen gozu diogu ja dagolikan batitua denakin, ez? Orduan, gazten da, azkena eta bero dagolik edo egosten dagolik, gatza desegiteko eta gateko leku guztitara, berdin. Tirit, mierda. Mierda. Vale.
Taula hau ibili da leku omnitzetan. Baina, bueno, ongi dago. Vale, pues hementxe dugu, azkenean, pues hau egoten alda hemen nahi den denbora guzti, ez? Bueno, guzti ez, baina egia da tipula eta zanahoria, pues hori, karamelizatzen dela. Piperra botatzen badugu hasieratik, pues desegiten da. Desegiten da eta gelditzen da azal hori, gero ere igual geldituko dela, baina nire ustez refrito kasi guztietan hau botatzea lehenbiziko ongi dago, zeba hartzen du azkenean saboria. Ez da desegiten, ez? Orduan, hau hemen izan da rato bat, hasiko gara baratxuriak zuritzen eta utziko dugu oliotan sartaian. Gero bukaeran ja gateko zapore hartzen olibak eta gero pixka presitzeko eta bukaeran botatzeko. A ber, zema botako dugu. Bueno, baratxurindako tokia, egingo duzute ez, ongi atratzeko, toke hautsi gabe, zutan ez dela erresa. Vale. Bueno. Aizten aipatu duzu induziozko plakak ez dizkizula gustatzen. Ez dakigun ondako arrazoinen bat edo bada horren gibelian? Arrazoinen bat, nire ustez da arrazoi berdina zeitena mikroondasa gustatzen, ez? Arrazoia baden edo ez batzuk gertu dute baiet, bertze batzuk ezetz, ez? Mikroondasak azkenean zelula berotzen duela, baina, bueno, omen daude esperimentuak, lore pare bat ura mikroondasean sartuta eta bertzea ez, eta lorea hiltzen dela edo, nik ez dut inegi errateko, baina hau onda ona ematen. Eta bertzea igual, azkenean ez da berotasun real bat, ez? Zubatzen duzu eskua eta ez dago bero. Berotzen du zelula, bai, takit ze berotzen duen. Takit, erran duten bezala, nire gehien gustatzen zait, betiko sua etxea berotzen duna. Gero, gasezkoa, gero hau, ez? Azkenean hau ukitzen duzu eta bai beroa dagoela, elektrikoa izaten baldin bada ere. Baina bertzia, zindatzut erran nola hortaz da, niri ez gustatzen. Hortaz ez dut erraten txarra denik, niri ez gustatzen. Zin delako erran batzuk errango dute, txarra da, bertze batzuk ona dela. Hortzen dut niria. Bueno, jai garakitzen barazkiekin, Pin-pan. Orain, erran bezala, nire hemen usten dugunez, orain dago ura, dena ura, eda erdi egosten. Pero, denborakin, eta ere, ez egiten duten barazkia lehenbizko txupatzen dute olioa, gero botatzen dute ura, eta evaporatzen denean ura, esten da olioa botatzen eta presitzen berriz. Baina, bueno, ongi geldituko da. Eta hau utzi eta pres, hasiko gara arrozakin. Erran bezala arroz luzea da. Eta egin behar duguna, eta ni lehen ere oituren una, errateko, da garbitu. Ikusko duzu ze zikin atratzen den, garbitu behar dela, igual 3 aldiz, bai, 3-4 aldiz. Azkenean xuria, ez? Badu prozesu bat, ez? Deskaskaria, etxe integraletik, ez? Azkenean integrala garbitzen dugulikan haize garbiago dago. Baina xuria, prozesu gehiago duelako nik uste, gehiago zikintzen da, o batu almidon gehiago, zegierteko, ez dakit errasun gizar den, bero leku honitzetan, eta nik uste dut ere ala dela, gomendatzen dute garbitzia. Orduen, nola garbitzekin, urakin kontaktuan da, unpetzen da,
medida hartzen dugu idorrian. Hartzen dugu medida idorrian, ja gelditzen gara medidakin eta garbitzen dugu. Gero ni botatzen diot uraren, ura bikoitza. Dugun arrozaren ur bikoitza. Bentsa honen gara horrekin.